Gainean dugu jada silaba, azaroaren 8an hasiko da bidarten, eta urtarrilaren 31an ezagutuko dugu aurtengo txapelduna. Dena martxan da. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan silaba aipatzeaz gain gaur goizean Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Eletako Agur enpresara egindako bidaiaz arituko gara. Ongi etorri iparraldearen orenera. Asteartean elkartu ziren Gasteizen memorandum berria sinatzeko Jean-Gene Etxegarai elkargoko presidente eta Baionako auzapeza eta Pradales lehendakaria, eta gaur Baionan hartu dute lehendakaria 100 urte bete dituen Euskal Museoan. Très honoré aujourd'hui, ici au Musée Basque, l'exemple que les choses se passent d'un côté ou de l'autre de la frontière, on est toujours dans notre pays. Memorandum horretan elkarlana eta gure kultura eta hizkuntzaren gaineko auzolana biltzen dira. Muga zaratago alde batea zein bestean gertatzen dena, herri berean gertatzen dela esanez, ohore bat dela lehendakaria bertan egotea esan du Bernart Etxepareren Lingue Basconum Primitiae liburua ikusteko. Lingue Basconum Primitiae bere etxean dago, Euskal Herrian dago, gure nazioan dago berriro. Lehendakariak Bernart Etxeparek Nafarroako erregearen abokatuari Bernat Leteri zuzendutako hitzak bere eginez hasi du hitzaldia. Inprimiturik euskarara orain arte einez dena eta etorkizunean biziraun hazi eta zabaldu dadin. Eta euskaldunek beste herriek bezala izan dezaten haien hizkuntzan idatzirik solasteko, kantatzeko eta ondo pasatzeko zeinbat idatzizko materia eta doktrina. Eta noski, etorriko direnek, hizkuntza perfekzionatzeko aitzakia ere izan dezaten. Etxepararen hitzetan hainbat ardatz garrantzitsu ikusten ditu Pradalesek. Euskal Herritarrok bagenuela gaitasuna zientzia eta letrak euskaraz ere garatzeko. Orain dala 5 mende. 2, kultura transmititzeko beste edozein hizkuntza bezain baliagarria izan zedin, euskarak ere idatzizko tresna izan bertzuela. 3, hizkuntza korpus erabilgarria eraikitzeko beharra genuela. Eta 4, gure hizkuntzaren normalizazioa bultzatzeko pausoak ematea beharrezkoa zela. Etxeparek aurrekari bat ezarri zuela uste du, eta etorkizunera begira formula eta bidelagun berriak bilatzeko premia azpimarratu du. Erromatarrak, fenizioak, bisigodoak, gaztelakoak eta frantziakoak da hizkuntza mantendu egin da. Gure aurrekoak esmatu duten bezala, guri ere dagokigu asmatzea eta bide berriak topatzea. Museoa bisitatu aurretik, Eletako Agur gaztandegia bisitatzeko parada ere izan du Pradales lehendakariak, eta honen eredua ere txalotu du etorkizunera begira baliagarria izan daitekelakoan. Beharko genituzke beste 21 proiektu hau bezalakoak hurrengo urteetan. Eta horretarako jaurlaritzatik prest gaude. Prest gaude hori bultzatzeko eta hori sustatzeko. Apirilean arteak ireki zituen 7 barretako etxeak Donibane Loitzunen. Magia Handeli honek bultzaturiko proiektuak aurdun edo egoera prekarioan dauden emaztei aterpe bat eskaintzeko helburua du. Hanek 34 urte ditu eta aurrak zaintzeaz gain beste proiektu profesional bat du. Laguntza inoiz baino gehiago behar zuenean iritsi zitzaion egitasmo honen parte izateko aukera. Eta berak dioen bezala bizitzan arnas hartu eta urrats berriak emateko laguntza eskaintzen duen espazioa da. L'idée du tremplin, de la respiration, de la pause, après c'est un peu en fonction de chacune. Faut vraiment le voir. Benetan zorte bat dela dio Hanek, dena eskuragarri dute indarra hartu eta aurrera joal izateko. À disposition plutôt pour qu'on puisse rebondir et nous donner un nouvel élan en fait. Elkartasunezko proiektu hau apirilean hasi zen eta gaur egun 3 emazte daude aterpetuak, hemen bakoitzak 200 euroko alokairua ordaintzen du janaria barne. Lagundu nahi ditugu, etxe bizitza bat lortzeaz gain, plantan emandako egiturari esker, lanpostu bat ere bilatzen laguntzen ditugu. Gure erronka da hemendik ateratzea aterabideekin. Donc voilà, le but c'est qu'elle ressorte avec des solutions.
Horretaz gain, laguntzaile osaturiko sare bati esker, 3 egoiliarrak kantu, zeramika edo antzerki klaseetara joaten dira. Dena egina da emazte hauek haien buruarengan konfiantza berreskuratu dezaten. Il y a des gens, tous des bénévoles qui me proposent des choses et ça permet en fait de leur redonner confiance. Proiektu hau batez ere Magianen borontate onari esker burutu ahal izan dute 2 etxebizitzak bereak baitira. Ordura arte hainbat eskaera jaso dituzte Magian eta Gloriak eta kasu guztiak entzuteko prest daude. Ce qui est possible de faire. En fait, il faut qu'en fait les femmes soient solidaires entre elles aussi. Ahatik txosten bakoitza sakontasunean aztertzen dute elkar bizitzak bide honean segi dezan. Azaroaren 8an bidarten hasiko da Xilaba, 24 bertsolari orotara. Emazteen presentzia areagotu doa emeki bederatzi izanen dira aurten, aurreko edizioan baino 2 gehiago. Atzera begiratzen dut gure bertso eskolan bai mutil bai neska ginen, baina egia da gerora aurrera segitu genuenak edo mutilak izan zirela gehien bat, gaur egun aira edo haize edo irantzu ikusten ditudanean niri poza handia ematen dit, gainera pentsatzen dut finalean sartzeko izenak badirela tartean eta izan daiteke final misto bat izatea, izan daiteke final bakarra izatea generoz, edo zer gertatu daiteke, gertatzen dela, aurrera pausoak baldin badira ongi etorria izango da. Lehen aldikotz parte hartuko duten emazte gazteak, baita eskarmentu handikoak ere, 2008an parte hartu zuen lehen aldiz Maialen Arzailusek, alere, irabakia geroz eta hausnarketa handiakoarekin hartzen duela esan digu. Esango nuke lehen automatikoago egiten nuen gauza bat zela, eta orain gerozta hausnarketa gehiago eskatzen didan lan bat dela, baina egia da erabaki dudala behin baiezkoa erabaki ondoren, eta ia urtebete pasatu nuen hori erabakitzen, behin baiezkoa erabaki ondoren etzela gehiago dudarik nire buru barruan, hori erabaki nuen, etzela gehiago dudarik izango nire buru barruan, eta hortik aurrera burua preokupatu beharrean burua okupatzea erabaki nuen eta aurrera. Xiberutik ere aurten inoiz baino parte hartzaile gehiago izanen dira. Lau gututzu jaleikea aurten, ez dakit deja hanbeste izan denez. Uste dit hiu zen habukienik, hor lau gututzu. Ordian, bai, marka honduzu. Tituzte beste eskualdetan bezain biziden, oano, nahi ginik ezun, mena isiatzen dizugu eta helbuia hoi duzu bardin. Eta horre bai, egiten dizugu guetako, menez guetako obea ebai. Xibeko gaztek ikusten badie xibotarrek parte hartzen dela Xilaban, bezentako ez izaten ahalduzu ideia bat gehuantako. Lehen fasean 4 saio izanen dira, bigarren faseak 3 saio izanen ditu. Finalaitzinekotara 12 bertsolari sailkatuko dira eta finalegunean 6 bertsolari lehiatuko dira Donibane Loitzunen urtarrilaren 31ean. 2021an bakarkako azken Xilaban amets Artzailus txapeldunak kantatutako bertsoarekin agurtuko zaituztegu bihar arte. Bihurtu zubi, bidasoak ez dezala, beste malkorik isuri, primaderan 3 lore, baietza zizibururi. Primaderan 3 lore, baietza zizibururi.